IESaren aurkako nazioarteko eguna dugu. Munduan 34 milioi gaixo daude, gehienak Afrikan. Euskadin 10.000 dira kaltetuak. IESaren aurkako elkarteek hainbat ekitaldi antolatu dituzte gaurko. Donostian laxo gorriak eskegi dituzte eraikinik esanguratsuenetan. Gasteizen berriz, IESa atzemateko testak egiten lehena izan zen farmazian. Eskultura berezi hau jarri dute, Gasteizko Arte Eskolako ikaslek egina. Eta Bilboko kale nagusian preserbatiboak banatu dituzte Bizkaiko IESaren aurkako elkarteko kideek. Erakundei eskatu diete IESaren tratamendu eta prebentziorako aurrekontuak mantendu ditzatela. Eskubide gehiago, murrizketa gutxiago eta aitzakia gutxiago. Lelopean, GIP IESaren esparruan, Bizkaian lan egiten dugun erakundeak, GIP IESaren duten pertsona guztiei eta beraien ingurune familiar eta sozialari erantzun bat emateko lanean jarraituko dugu. Orain inoiz baino gehiago, gure eguneroko jardunetan berebizikoa dela somatzen dugulako.